Kaixo eguerdion, ongi etorri gaurko hitzaldira. Bakizue gaurkoan OpenAI adimen artifizialari buruz hitz egingo dugula hitzaldi honetan. Eta, betiko moduan, bakizue, zeuen zalantzak eta hitzaldiaren dagoen bitartean, dakago hor edozien zalantza, komentarioan Natalian idatzi mesedez, eta noizian behin, saiatuko naiz behiratzen, eta kezka horiek saiatuko naiz erantzuten. Bestela, hitzaldia bukau eta gero, bakizue, hor egongo dela txata, saiatuko naiz behiratzen zalantzariek. Beste aldetik, bakizue hitzaldi hauek beti dakazue aukera ikusteko kazetaguneko web horrian, bai euskeraz eta bai erderaz, gaurkoan izango da euskeraz, eta hitzaldi berdina ekiko dezue erderaz datorren egunetan. Edozein momentuan ikusi dezakezue kazetaguneko web horrian, eta hasiko gara pizkanaka adimen artifizialari buruz hitz egiten. Ze ezaguna dan hitz hau, komunikabide guztietan ikusten dugu, entzuten dugu, gaur egungo, adimen artifizialari, ze berri asko daude, zenbat gauza egiten ari dira, zenbat gauzka sortzen dira gauza pilo bat, bai artean, bai teknologian, edozein lekutan entzuten dugu, inteligentzia artifizial, alde batetik bestera, eta pizkanaka mundu honetan, gaur hitz egingo dugu zer dan OpenAI. Hasiko pizkanaka berzean OpenAI, hasiko gara, hor ikusten zuen bezala, OpenAI. Zer dan OpenAI? OpenAI, azkenean da, irabazi asmorik gabeko adimen artifizialeko hor agertzen den bezala, ikerketa laborategi bat da. Hori da. Azkenean hau sortu zuten 2015an Elon Musk eta Sam Altman. Elon Musk famatua da, bakizue, Tesla eta gauza hauek. Tiponek, beste Sam Altman eta beste batzuekin sortu zuten OpenAI. Bere egitekoa, adimen orokorrak izateari osoari mesede egitea diola bermatzea da. Hori nahi dutela argi laga, garbi eta argi. Beraien asmoa da hori, hola izatea, sortzen duten teknologia honen inguruko gauza guztiak. OpenAI adibidez, sarrera bezala, baina gero ikusi dugu, OpenAIen sartzen magia web horrian, aldegu sortu kontu bat, edozein momentuan, bere datuak ematen, telefonoa, bidatzen dute kode bat, eta horrekin azten gara pizka funtzionatzen doainik teknologia berri honetan, adimen artifizialeko teknologia berri honetan. Egon gara pizkanak ikusten, zer dan OpenAI. OpenAI, esan dugun bezala, OpenAI adimen artifizialeko teknologia berritzaile batzuk garatu ditu. Urte hauetan, ikerketak, besteak beste, daktil, datik da trebetasuna duten objektuak manipulatu ditzaken eskuzko robota, eta beste aldetik GP3 tekstua sortu, hizkuntzak itzuli eta eduki sortzaile desberdinak idatz ditzaken nengo aia eredu handia. Zer da, azkenean ikerketa horiek
barruan sortu dute bi elementu hauek gero ikusiko pizkat zehazki zerrian bakoitza, baina, bueno, ikusten dugun, bat da robot bezala objektua manipulatzeko, eta beste bat da testua sortzeko kriston triltasunakan. Ikusiko pizkanaka, jongo gea, ikusten zendian helburuak. Helburuak OpenAI. Zendian helburuak OpenAI barruan. Adimen errokor segurua eta gizadiarentzat onuragarria garatzea. Gero, bere ikerketak modu ireki eta gardenean argitaratzea. Horiek dira helburuak. Horiek aurretik jarri dute, beraiek nahi dute, hori garbi gelditzeko. Azkenean, adimen artifizial hau, eramaten du, keska asko, nondik nora eramango zaigu, eta, pizkat hori gizarteari, pizkat mezu hori nahi dute bidali. Gero, beste ikertzaile eta enpresa batzuekin lankietzan aditzea adimen artifizialaren garapen arduratsua sustatzeko. Hori da, beraien helburuak. Argi eta garbi latzen dute, beraien helburuak, pizkat garbi giltzeko. Ze gehiago? Bere printzipioak. Zein dira bere printzipioak? Ikusten dizuen bezala hor, segurtasuna. Segurtasuna, gizateria arriskuan jarriko ez duen adimen horrokor segurua garatzeko konpromisua hartzen du. Azkenean teknologia honen inguruan, beti egongo dira zalantza horiek. Batzuk esaten dute, adimen artifiziala sortuko dute gerrak. Egongo diela herrialdeen arteko burrukak. Nahi dute pizkat, printzipio horiek azaldu. Gero, gardentasuna, bere ikerketak modu irekian eta gardenian argitaratzen ditu. Gainekoek bere lana baliatu ahal izan dezaten. Gero, beste aldetik, lankidetza, beste ikertzaile eta enprese batzuekin lankidetzan, aritzen da adimen artifizialaren garapen arduratsua sustatzeko. Hori dira pizkat, orokorrean, beraien printzipioak. Horren inguruan, saiatzen dira, bere ikerketa guztia, aurrera eramaten. Jogea pizkat ikusten. Zen izan dian beraien lorpenak. Lehen komentatzen duen pizkat sarreran, gainetik, zer lortu dute OpenAI. OpenAI mugarri garrantzitsuak lortu ditu adimen artifizialaren garapenean. Adibidez, 2016an, daktil zentsore bisualak soilik erabiliz, objektuak trebetasunez manipulatu zitzaken lehen eskuko robota izan zen. Gero ikusiko pizkat gehiago daktil, zer dan. Pizkat hori lorpen bat izan zen 2016an. Gero 2008an GP3 testua sortu, hizkuntzak itzuli, eta hainbat eduki sortzaile mota idatz zitzaken lehen hizkuntza eredu handia izan zen. Hasi zean mundu horretan sortzeko robota edo adimen artifizialarekin gaitasun hori GPT3 lortzen kriston edukia, mila eta mila parametro sartzen, egunero pizkat hori saiatzen dira
informazio geixo ematen sortzeko testu horiek, bueno, ikusi gu pizka zehazki gero zer dan GPT-3 hori. Testua sortzeko, adimen artifizialeko OpenAIek lortutako, robota. Vale? Hor jugo ikusten, esan dugun, daktil, bost atz dituen beso robotikoa da. Esan hau, adibidez, kasu honetan, daktil robot hau, asmatu zuen, ez dakize urtetan 2017 uste izan zen, lortu zuen, asmatzea adibidez, Rubikeko kuboa, 3 minututan esku batekin. Osa, holako trebetasuna, hori, giza esku baten pareko trebetasuna dakan objektua manipulatzeko robot hau. Esku hau, beso robotikoa da, azkenean. Daktil errefortzu algoritmo bat erabiliz entrenatzen da. Eta algoritmo horri esker, gizakien bideoak behatuz objektuak manipulatzen ikasten du. Osa, bideoak ikusi eta informazio ematen, daktil, lortzen du kriston emaitzak. Kriston emaitzak, eta, hor daude, ikerketak egiten, eta, hau da gure daktil, beso robotiko. Gero segillo dakagu? Dakagu GPT-3. Hau zer dago, azkenean hemen erabiltzen dute 200.000 milioi baino gehiago parametro sartuta, eta GPT-3 ikaskuntza automatikoko eredu bat da. Hori da, tekstu eta kode datu multzo masio batean trebatua. Zeiten du, testua sort dezake, edozin hezkuntzan, itzul dezake. E-mailak bidali, poesiak sortu, edozin testua sortu. Eokimota ezberdinak ditzake. Eta bere galderei modu informatiboan erantzun diezaieke. Adibidez, ondela gutxi zuten elkarrizketa bat, eta galderak egiten zituen robot bati, eta berak erantzuten zuen pertsona bat bezala, moduan. GPT-3, hor dakagu, hori. Testuak sortzeko, hezkuntzak itzul dezake, eta hainbeste gauza egin dezake gure GPT-3 famatu hau. Segero dakagu hemen inguruan? Bentuko da pizkatamen GPT-3. Azkenian, ezagun bezala, gu OpenAI sortu dezakegu kontu bat izatzen gehan, OpenAI web horrian, eta sortu dezakegu kontu bat, gure datuak sartzen ditugu, gure telefonua, kodea bidaliko digu, eta, azten gara pizkat, saltzeatzen, zelan dikoan mundu hau, ideia hori. Pizkat, ideia hartzeko zertako da nau, eta nola erabiltzen da adimen artifizial hau. Bale. Ikusiko dugu pizkat, zendian, erronka, zer erronka dakaten hori, esan deguna. Zer erronka dakaten? Adibidez, adimen artifiziala helburu kaltegarrietako erabiltzeko arriskua. Hori dira, erronka. Azkenean, modu txarrean erabiltzen badugu, adimen artifiziala, sortzak ezue, oan ikusten dugun bezala. Ikusi berrietan gauza batzuk sortu diala,
argazki batzuk adibidez manipulau indute adibide artifizialekin, eta sortu dira gatazka batzuk. Egon diala eskola batzuetan, ez dakit esan den Andaluzia aldian, edo. Eta, olako gauzak ere, arrisku hori dago. Gero, adimen artifiziala guztientzak eskuragarri dagoela ziurtatzeko beharra. Hori, erronka bezala, edezeinek, aukera aukitzia, hori, adimen artifiziala erabiltzeko. Gero, adimen artifiziala arduratsua eta etikoa dela ziurtatzeko beharra. Hori da, azkenean, pizkat zentzuz jokatu, zertako erabiltzen dugun adimen artifiziala. Eta, hori godia, bere zalantzak. Bai? Pizkanaka, hori nahi dute erronkak horiek dira. Ze etorkizuna dagoen? Adibidez, OpenAIren helburua da adimen artifizialeko teknologia berritzaileak garatzen jarraitzea. Hori da, gizateria osoaren onurarako. Azkenean hori dakat helburu, esala. Eta ez dute hortikan erten nahi ez. Baina, beti egon dira zalantzak zertarako erabiliko duten adimen artifiziala, teknologi hauek. Gero, erakundeak uste du adimen artifizialak munduko arazo larrienetako batzuk konpontzeko ahalmena duela. Hala nola, klima aldaketa, pobrezia eta gaixotasuna. Horren inguruan, ikerketak gaude, eta, hor daude, bere ikerketan, saiatzen, adibidez, gaixotasunak, eta esaten duzen, mundu hobea izan dezake, erabiltzen baitu teknologia hauek, konpontzeko, gauza batzuk. Hori dakate etorkizuneko helburua. Gero, adibidez, OpenAIk gizadiarentzat onuragarria den adimen orokor segurua garatzeko konpromisua hartzen du. Hori da, OpenAI, hori, nahi dute azkenean, konpromisua hartzea, orokorrian, segurtasun hori, pizkanaka, inguru honetan, jendia, segurtasun hori nabaritzea. Eta bukatzeko gaurkua, pizkat laburbilduz, komentaban duena da, ikusi dugu gure robota, daktil, ikusi dugu, hori ja dagoela nahiko aurrera gauta eta badaude ja egiten froga asko egin dutela eta ja nahiko aurrera gauta dago. Eta gero, GPT-3 hori, bakizue, testua sortzeko, pizkate erresumena moduan, pizkate salseatu, ikusi agerre irakurri hortikan interneten, alta emanda OpenAI web horrian, probatu dezakezue hori, chat GPT hori, eta, probatzeko, salseatzeko. Eta esan deguna, laburbilduz, erakunde garrantzitsua da adimen artifizialaren arloan. Pizkat, hori, laburbilduz. Gero, adimen orokor segurua eta gizadiarentzat onuragarria garatzea du helburu. Hori da, pizkat helburua, komentatzen duen lehena, mundu honen inguruan nahi dutena pizkat lortu. Gero, adimen artifizialaren garapenean mugarri garrantzitsuak lortu ditu eta hainbat erronkari egin behar die aurre. Ikusi dugun lortu duten lorpenak,
ikerketen barruan hor daude beste gauzetan lanian, eta, bueno, pizkat adimen artifizialan inguru honetan, pausoak ematen, ari dira. Bueno, eta honekin gaurkoa bukauko dugu pizkat. Hola, pintzela batzuk eman diogu adimen artifizialari. Bakizue hitzaldi hauek ikusi dezakezue beti web horrian, Kazeta Guneko web horrian, edozein momentuan, eta ikuko dezue beste hitzaldi bat, gai honen hitzaldia erderaz aste honetan. Orduan, eskerrik asko, eta mila esker hemen egoteagatik, eta hurrengo arte. Eskerrik asko.